Kontua da, herrigintza dinamika batetik nahi duguna gogoetarako, hausnarketarako espazio bat sortu, plaza hutsak irudikatzen duen hori, non eremu ezberdinetatik praktikan ari diren horiek elkarrizketan jardungo diren. Berez proiektuak baditu alde ezberdin asko, egin genituen elkarrizketak daude web orrian, badaude ere gogoeta idatzi batzuk, eta ikastaroak kokatzen zen proiektu horren barnean. Espazio eta une berean plaza huts hori bete, herrigintzan jarduten arituak diren horiek beraien praktikatik, beraien eremuetatik elkartu eta elkar hausnartu, eztabaidatu, elkarrizketan jarri nahi dira eremu guzti horiek. Denetarik egin dugu egia esan, batu ditugu kulturgintza, hizkuntza, euskara, hezkuntza eta gaur sozioekonomiaz gehiago aritu gara, eta denetan amankomunean ikusten dena da gure marko mentalak, praktikak, inertziaz askotan jokatzen dugun horiek deseraikitzeko behar bat badugula, eta hain berean ere ezaugarritzeko, egiteko behar bat ere badela gure propioa izango dena, gure errealitateetik, herrigintza esparruetatik, baina baita naziogintza eta estatuaren gintza horretatik egingo dena. Eta hain zuzen ere hala definitu nahi izan genuen, eta hasieran ere hala bota zen. Askotan gure eguneroko zurrunbilo eta erritmoetatik atera, militantziak, lan produktiboak, lan erreproduktiboak, kapitalismoa gaur egun ematen dizkigun erritmo horietatik atera, eta nahi genuen hausnarketa pausatu bat egin, eta horretara bide hartu dugu ere denbora hau. Eta ikusi da, eremu ezberdinetatik ere, zegoela eztabaida hori amankomunean jarri eta eztabaidatzeko. Hain zuzen ere, elkarrizketan jarri nahi genituelako bai eremu ezberdinak, baina baita aditu eta arituen arteko ezaugarritze eta bizipen ezberdinak. Hain zuzen ere, normalean gaude ohituta aditu bati entzunez eta jarrera pasibo batetik hori egiteaz, baina interesgarri egiten zitzaigun ere herrigintza aritzen baldin bagara, eztabaidatzera baldin bagoaz, herrigintzan aritu diren horiek bere bizi esperientziatik eraiki duten jakintza hori ere mahai gaineratzea, elkar ezagutzea, elkar partekatzea eta hortik sortzea jakintza kolektiboa. Eta agertu da, bai maietatik, bai tailerretan beraietan feminismoak ahalbidetzen digun, eskintzen digun bizi ikuskera hori marko bestelako marko horretatik eta zapalkuntza egoerak identifikatu boterearen inguruko hausnarketak egiteko eta behar izan da. Ez genuena nahi zen berezitu bat egitea, azken finean feminismoa transversalki ere ulertzen dugulako eta gure jardunetik eta egunerokotasunetik ulertzen dugulako. Jarraipena beharko du, bai, uste dugu batetik, guri antolatzaile ikuspuntu batetik egokitzen zaiguna da, hemen bota den jakintza guzti hori, praktika politikorako itzulpen nolabaiteko bat egin, eta gero itzulera bat ematea, parte hartu duten horiei, baina baita ere parte hartzaile bezala guztiok, hemen partekatu ditugun ideia horiek gurekin eraman, gure eguneroko jardunean praktikan jarri, edo inkluso hemen zalantzan jarri ditugun eskema horiek ere gero nola egin gure herrigintza praktiketatik. Eta noski baietz jarraikotasuna beharko du honek etengabe egiten den gauza bat delako. Etengabe desiraiki, hausnartu zertan ari gara, ze posiziotik ari gara gauzak egiten, euskaraz hitz egiten dugularik eremu batzuetan zer esan nahi du horrek, beste batzuetan erabiltzen dugularik emakumetasun eta emakume gorputzetik atzo agertzen zen zer esan nahi du horrek, etengabe hausnartu gauza horiek, etengabe gure praktika bera ere hausnartu eta nolako justizia sozialaren edo demokratizazio prozesu horren baitan nolako praktikak egin nahi ditugu. Eta horrek beharko du etengabeko hausnarketa bat eta beharko ditu ere bestelako elkargurutze eta elkar topatze momentu batzuk.